Michel, aire naiz. Urepelen sortua, aspaldi, duela 76 urte, Salvadorenean. Eta gero hartako, Michel, aire Salvadorere eraiten dautate batzuek, baina bersotan ez dut merezitu izan sekula izen hori. Eta alare, enegizan saiatu naiz, gazte-gaztetan hasia ez dakit, 22 urtetan edo, zerbait kantatua bai lehenago ere, kanbon, 22 urten dituelarik edo. Eta edo lehenago ere. Eta holaxe, gero, txapelketan parte hartzeko orai badakit, naizela gai ere, kasik, edo araz, baina batzuen aizutela parte harnezan, berze batzuek ez, ziren bakar batzu nahi ez zutenak ere, eta azkenean erabaki dut parte hartzea, nahi zuten eieri plazeregi beharrez, eta nahi ez zuten eieri aurka egiteko. Bersolari gokoena zein dutan, hori ere, ez dakit egan behar den gauza den ere, lehen ere egan dut, ene bersolariri gogokoena orai amets da. Zertzako ez dakit. Umia zelarik ere maitatu genuen mutiko hura, ezagutu umia zelarik, bere aitarekin eta etxekoekin ere laguna bainintzan, eta gero bersolari bezala nik maiten adut. Eta menturatu ere egin naike erraitera, ene gustuko onena dela. Abai, doinua zein doinu gustukoena, lehen doinu berri bat entzuten nuelarik, ura gustatzen zizaitan gehienik, eta orai berriz ez baititut ikasten orduan bezala. Eta onan nintzen doinuen ikasten, eta laster ikasita trebatzen nintzen kantatu egiten dituen doinua haiek, eta orai berriz ez ditut alaxe ikasten, eta orai ez dakit doinu gustukoena, ala ere ni 8ko handiko eta 10ko handiko doinuak asko gustatzen zaizkit beti danik, eta beti.